Oso gustora sentitu naiz. 9 taldeko apaisak daude, baten bat ezagutzen nuen, baina besteak ez, baina lehenengo momentutik oso gustora, oso giro ona, hurbila, eta beraientzat espero dut lagungarri izatea, baina niretzat oso lagungarri izaten ari da. Ze ni baita ere horrela badaukat aste bat, pixka bat giro honetan beti ondo etortzen zaigula, eta ni beti esaten dut horrelako gauzak animatzea, lehenik eta behin, nire esperientziagatik, niri da ona handi egiten didan lehenengoa. Hau da, nik beraiei esaten diedan guztia, nik argi daukat ni naizela lehenengo jasotzailea, eta esaten dudan guzti horren gehien beharra daukana neu naiz. Orduan, besteei hori esatea, bueltan etortzen zait niri rekado moduan esateko aizu, hau baita ere zuk bizi egin behar duzu. Niretzat azken finean, egun hauek zertarako dira, jaso dugun deia pixka nolabait berriro entzuteko egoera berri honetan, eta dei horrek guregan daukan indarra nolabait sendotzeko eta berritzeko. Azken finean, egun hauen helburua zein da, ateratzea hemendik, pixka bat jainkoak luzatzen digun deia eta bidalketa misiorako, nolabait gogo gehiagorekin jainkoari esateko jauna, jarraituko du aurrera, eta zure izenean lanera goaz munduari pixka bat zure berri hon aldarrikatzera.